Bilabonako herria zorion du eta gure poza adierazi Bilabonak ere atezatekoari bide egin diolako eta hortan abiatzen delako Gipuzkoako beste hainbat herri eta aste honetan baita Sakanako herriak ere ekin duten bide beretik. Zalantzarik ez dago hori parte ona dela, baina zalantzarik ez dago ere, oraintxe galdetzen zenioten alkateari, badagoela beste parte bat, bart atzo hemen gertatutakoa Bilabonan, eta horren inguruko irakurketa bat ere egin nahi genuke. Ez da lehenengo aldia horrelako gertakariak ematen direna, gogoan izango duzue Lezoko gertakariak eta saltsak izan zirenean ere Neronek zuekin hitz egin duela gai horri buruz, eta egia esan orduan esan genuena gaurkoz ere errepikatu beharko genuke alegia. Guk aspaldian esan dugu hondakinen bilketaren eta hondakinen tratamentuaren inguruan erabaki beharrekoa eta hitz egin beharrekoak eztabaida sosegatu bat eskatzen duela eztabaida tekniko bat neurri handi batean, gehiago politikoa baino, eta horren inguruan gauzatu behartzela eztabaida hori Europak esaten duenaren aritik eta lortzen ari garena mahai gainean jarrita eta hori abia puntutzat hartuta. Batzuk aldiz horrek eragiten diena gustoko ez dutelako nahiago dute guztiz eztabaida zikina, guztiz eztabaida gezurretan oinarritutakoa eta guztiz eztabaida nahasia eta horretan aritu dira azken aldi honetan eta testu inguru horretan kokatzen dugu Bilabonan kontenedore errek eta horrekin ere gertatu dena. Jakin badakigulako batzuk dituzten interesek ez dietela uzten eztabaida sosegatu hori gauzatzen, ez dietela uzten horren alde egiten, hain justu ere eztabaida hori egingo balitz eta eztabaida horretan zentratuko bagina eta garbi esan dezagun errauste planta bera ez soilik zalantzan, baizik eta arrisku bizian eta zentzugabekeri itzela dela nabarmen geratuko litzatekelako eta horretan dituzten interes politiko eta ekonomikoak gailenduz, ba ikusten dugu eztabaida ze parametroetara eraman nahi duten. Guk jarraitzen dugu esaten ez garela gu eztabaida parametro hoietara eramango dutenak, berriro ere eta behar den guztietan eztabaida sosegatuaren eta tekniko horren aldeko aldarria egingo dugula, gaur ere alaxe egin nahi dugu eta gainerako indar politikoak ere horretara deitu nahi genituzke. Eta horregatik badakidalako galdera izango dela, galderari aurre hartuz, nik ez dakit Eusko Alderdi Jeltzalea dagoen erreketa hoien atzean, Euskal Herria Bilduk ez daki horrela den edo ez, baina garbi gauza bat daukagu eta da EAJ bezalako alderdiek darabilten jarrera gai honetan, horrelako jarreren animatzaile, sustatzaile eta bultzatzaile bilakatzen dela eta beraz bere ardura maila baduela eta zentzuz pentsatu beharko lukela zertan ari dela.